Bueno, berriz ere gaude aurten Pikotosen zozketa egiteko, eta da berriz, bai Portuko zein beste zonaldetako taldeek ematen duten diska, kamiseta edo tabernek ematen dituzten botillak eta egiten dugu saskitxo bat, eta merkatuan ditugun eszenatokia, bai teloiak eta nolako gauzak egiteko, eta gero zuta kontzertu handiagoak eta herrikoiak egiteko egiten dugu zozketa, eta bueno, hemen daukagu aurten Takoma eta etorriko da Toro bere abeslarekin, eta besterik gabe, animatzen zaituztet 8etan dela, eta ea merkatua betetzen dugun.